Kaixo, Eibarko Aldatze ikastetxeko DBH lauko ikasleak gara eta transgenikoen inguruko lan aurkeztuko dugu. Proiektuaren helburuaz bi ziren, transgenikoak zer diren ezagutzea eta hauen ekoizpen jasangarria izan dezaketen eragina aztertzea. Transgenikoak zelan egiten diren ikasteko Bergarako Laboratorium Zientzia Museora joan ginen. Bertan, ikerlari profesionalen laguntza zelula transgenikoak sortu genituen. Pauso bakoitzaren amaieran emaitzen zain egon beharrean aurretik prestatutako produktuak ematen zizkiguten denbora asko aurreztuz. Horrela, astebeteko iraupen duen prozesua oso ordu gutxitan amaitzea lortu genuen. Praktikaren helburua zen intereseko gene bat eta marmoka batekin ateratako GFP, proteina berde fluoreszentearen geneak, elkartzea eta giza zelula baten txertatzea. Horretarako, hauek dira jarraitu beharreko pausuak. Lehenengo, murrizketa entzimekin bidenea zatiak moztu eta ligaza entzimarekin lotu ditu. DNA errekombinantea lortuz. RDNA bakterioetan sartu talka termikoa ekotzoke termikoa. Hau da, hotza beroa eta berriro hotza eman genien. Bakterioak agarreko plaka batean hasi eta bakterio errekombinanteak hautatu. Bakterio errekombinantei RDNA erauzi, eta giza zeluletan txertatu kalzio fosfatoa erabiliz. Amaitzeko, giza zelula transgeniko fluoreszenteak behatu genituen mikroskopio baten bidez. Ondoren, klasean informazioa bilatu genuen transgenikoek sor ditzakeen onura eta eragozpenei buruz, ekoizpen jasangarriaren helbururarekin. Behin informazioa lortuta, debate bat egin genuen sorteoz bi taldetan banatuta. Talde bat transgenikoen alde eta bestea kontran zegoen. Abantaien artean elikagaien ekoizpena asko handitzea, ur eta intsektiziden erabilera murriztea eta hondakinen kudeaketak dira. Hala ere, arriskuak arintzeko kontrol eta erregulazio zorrotzak behar dira, biodibertsitatea eta gizakion osasuna kalterik ez izateko eta errakala sozialik gerta ez daitezen. Proiektu honen bidez, ikasi dugu zeinen erreza den organismo transgenikoak egitea eta munduko ekoizpena jasangarriagoa bilakatzeko erabilgarria bezain arriskutsua dela.